denetarik egiten duzu. Eta dena gaizki. Bat, bi eta hiru. Kaixo kuadrilla! Kaixo! Hori egin, hau egin, bale. Beste behin, beste aste betez, hemen gaude zuekin batera. Bueno, eta hemen jarraitzeko asmoa dugu, Asmoa dugu, bueno, ikuitu egurra, edo ezakit egurra dena. Aritz eta zortekoz gabiltza, zen nahi gure reportaria gurekin izango dugu. Bueno, eta neburen minutua joku bat. Eta challengea. Eta gonbidatua. Super Albin Stardust drag artista. Bale, baina hasi aurretik guk kalaskatik mezutxo bat eman behar dugu, ze atzo, urriak 10 osasun mentalaren eguna izan zen eta ikusgarritasuna eman nahi dugu gure saio txiki honetan. Bai, beste behin kalaskatik animatu nahi zaituztegu zuen inguruan dituzen hoiekin, zuen osasun mentalari buruz hitz egitera. Eta gogoratu ez dugula itxaron behar oso gaizki egotera gure burua zaintzeko. Gainera orain udazkenean sartu garela, eguraldi txarra, kurtso hasiera, egun ilunagoak eta horrelako gauzak asko eragiten dute. Eta egoera hauek aurre ikusteko edo saiesteko, guk emango ditugu, ezta? Pare bat gomendio edo pare gauza egin dituzuna. Bai, kirola egitea oso ondo dago. Kirola egitea, edo irakurtzea. Dantzatzea. Edo paseotxo bat ematea. Gozogintza. Gozogintza, tarta bat egitea, donutxak, napolitanak. Wow. Goi mantekila. Aritz gozuz ere? Pixka bat. Pizka bat, bai. Nahiaren erreportajea ikusi ondoren bai izango garela goza. Bai, gainera, nahiak planaze bat ekarri digu horrelako egun ilun eta euritzuak alaitzeko, bai lagunekin edo bakarrik egiteko. Bakarrik egiteko ere, bai, aurrera bidea. Aixo bikote, gaurkoan erronka partekatzea erabaki dut. Horretarako goxonelara etorri gara, Sara Alonsorekin. Eskerrik asko zui gonbidatzeagatik. Zu ondo irratian, ondo musikan. Gaztean. Ahots hori, ni naz. Galdera batzuk prestatu dizkizugu. Prest? Astera goaz. Zerekin zaude obsesionaturik oraintxe bertan. Azken aldixen daroioten zuten artista bat, deitzen dela Olivia Dean, ala, zuri oso urtete jatzu, eski iguala usta horretarako, Bale, zure lehen abestiari ze izen jarri zenion? Lotzapur bat emudu duzta, baina jarri notzan tximeleta. Bueno, piztina bat ematen du horre, botama flotatzen da, bela? Eta Sara, zuk ezagutzen duzu orain oso modan doden kat kafe horiek? Eske katuak jaustetan. Bilurra ematen duztioz. Zeitxusia, nik bikatu ditut, Sara. Erakutsi orain lantzen ari zaren proiektuaren aurrerapen bat. Ze konprometitua. Eskuakora! Venga, zen nota ematen diozun eri. Ni zuriai beratzi bat. Dauzkozu gauzak simetrikoki, pinita, koloreak... Zezan biozu Zurea, belarra dagoela ematen dut. Ni ara maixokuenaz, eta ara maixo oso berdie da. Inspiratu intzea, ez? Ordan dau apur bat bertan. Bai, Aritzuk egin duzu inoiz olakorik? Olakorik ez dut egin, baina sukaldetzen nahiko ona naiz, Bai, eta gozogintzan? Bueno. Bani, super txarra naiz. Azkenengo aldean egin nuen bizkotxo bat, eta erregi zitzaidan. Aurrekoan, azukrea botatzea aztu zitzaidan. Beste aukera bat eman barko diozu? Zuk bigarren eta hirugarren aukeretan sinisten duzu? Karo, eta laugarren eta bosgarrenak, horretarako daude, ez da, saiatzeko. Begira, Aritz, bihar egingo dut bizkotxo bat, arrazoi duzu. Bueno, bizkotxoa egitea erresa da, baina inoiz pertsona bati eman diozu bigarren aukera bat? Bai. Zu? Hombre, bai, bigarrena. Bai. Eta hirugarrena. Eta laugarrena. Eta bosgarrena ja tontona. Aritz, kotillo kontatu. Ez hori pribatua da. Pentsatuko du. Pentsatuko minutu bat daukazu zen nebukairen txandara? Minutu bat. Ez, hori oso gutxi da. Kontatu. Gaina jugosoa da. Bai. Begira, eski, ematen niri como... Ai, bigarren aukerak. Eta zuen buruari matizkio zute bigarren aukera. Erresto dute zuen burmuinaren txoko ilunen eta murgiltzeko. Adi, bagoaz. Gaurko bideojokoa Figment da. Figment abentura joko klasiko bat da, puzzle eta akzio elementuak nahasten dituena. Bideojoko euskaraz duzu eskuragarri. Jokoai estarte matian elkarrizketa bat entzun, eta bere txiko atarian lasai da honi ezakitxau izango zazte. Dasti da zuen izena. Zuen zumitorako izotz baten bila zinetela, aulkian ondoan zenuten argazki album malapurtu, eta horra hasiko da zuen abentura. Imaginatzen zazte zuen burmuinera sartzeko aukera izatea, bideojoko hontan bertan murgilduko gea. Dastiren azalean jarri, eta gure burmuina esploratuko. Hor aurkitutako enigmei aurre egiten. Denoi gertatzeigu. Askotan
askotan gure buruak berak monstro batzuk sortze ditu eta gure egunerokotasuna dexente iuntzeu, ze pare bat beldurtxo sartu izkigu horropariz. Ba, hemen monstroiei aurre ingo jogu. Ze gertatzea bizitza realian preokupazio bati aurre ite jogunean. Gure lasaitasuna berreskuratu iten degula. Ba, hemen berdin. Etzaizkizu ikuste dituzuten eszenatokiak superpolitak iten? Dena eskuz marraztua eta margotua do. Musika baita kristona da eta gainean momentu batzutan garrantzi berezi aukiko du. Beraz, adi egon. Murgildu Figment bideojokoan eta ea zuen buruari bigarren aukera bat emate jo zuen. Ane, eta zure garunera sartuko bagina horrela autobus magikoan, Bai. zer aurkituko genuko bertan? Aritz badanetik, zarat asko, baina baita koreografia, gidoi asko, Ai, bai. fijo. Eta estrategia. Estrategia Bai. zerena. Hartu bi! Bai zera, zuk beste bi. Ba, beste lau. Ez hori ezin da. Bai. Ez biren osten ezin da lau bat, Juan. Bai, alda. Ezin da lau bat, Juan. Bai. Ba, beste lau zuretzat. Alda. Eta zuentzat ere badugu, azkelasai egon. Challengea dugu eurentzat. Challengea bai, oazen challengearekin. Venga, guazen. Ba, Beste bi, claro, beste lau, claro, beste fastidia, orain zure txanda, eta unonik. Kaixo kuadrilla, gaurko erronkan, zuen improvisaketa abiezia praktikan jarriko dugu. Guazen ikustera, ea nola, improvisatzen duen Euskal Gazteriak. Zure izena? Ni Aritz, lazer bat. Berdin. Naia. Naia eta? Olaia. Improvisatzen nolakoak zarete? Asmatu ezazue, existitzen ez den abeslari baten izena. Hila dagoena. Existitzen ez den abeslari baten izena. Ai, a ber. Joanes. Joanes, eta ze musika egiten du Joanesek? Roka. Zein da zure kantarik gustukoena Joanesena? Begitako malkoak. Eta zure abestari gustukoena? Zaila, Eske begitako malkoak superatzea. Iker. Eta ze musika egiten du Ikerrek? Bampi. Banpina egiten du. Zein da bere abestirik ezagunena? Futbol zelaia. Taraeratu pixka bat agian. Pom, porom, pom, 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 porom, pom, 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 pom. Jaione. Ze musika egiten du Jaionek? Pop. Eta zein da zure abesti favoritoa? Ilargia. Jargia hori ez daken zazpirena? Jose. Eta Josek ze motatako musika egiten du? Eska. Eta zure abesti favoritoa, Joserena? Nola abesti haue, maite ditut udaberrian. Baina hori Joserena? Abesti hori existitzen da, nik uste dut, Josefa. Josepak ze motatako musika egiten du? Pop rock. Bere abestiren bat esango diazu? Maite zaitut. Maite zaitut, pirritxeta porrotxena bezala. Noa kantauri. Ze musika egiten du Noa Kantaurik? Gitarrakin, soloak, oso country. Eta bere abestirik favoritoena zurea? Aizea. Eta nola da aizea? Zaldian ni joala aiza sentitzen naiz. Txalo bero bat, ez da? Oso ondo egin du. Aritz gonbidatua zein daukagu. Badakit, zuk uste du zerbait prestatu dela. Zeu bat imaginatu. Ai, mesedez, Oso ondo egongo litzateke, baina lanpillo bat da, ean. Bai, eta horrek Asko da. makillajea, horrazkera, arropa... Jantziak, hori gehien bat. Data, Zuk ikuste duzu RuPaul? Bai, Bai, nik orain dela temporada batzuk ez dudala ikusten. Bueno, kuadrilla berriz hemen gaude gure gonbidatuen txokoan eta gaur nor dugu ondoan eta Albina Estarras marabillosia daukagu eskerrik asko. Mi esker zelako ilusioa, eta bueno, zure lukasoa, botak, azazkanak, ulea... Delanik egin dut. Albina Estarras drag artista da, biba zuek saioan, kolaboratzaile, DJ-a, bezlaria, bueno, denetarik egiten duzu. Eta dena gaizki. Kalera irtengo gara, ze kaleko jendak galdere bat Ai, me encanta. daukazuretzat. Venga, Nola esango zien nioke aur bati zer den drag artista bat? Oso erresa da egia esan, ni beti esaten dut jendeari, guz txikitan zegiten genuen mozorroekin. Jolastu, esperimentatu, disfrutatu. Hau da, helduak garenean, jolastea. Gure burua, hile luzearekin ikustea, dogona batekin, edo bibote batekin ikustea, eta batean, esperimentazioaren bitartez eta estetikaren bitartez, mezua bat zebaltzea munduari, ez? Bai. Bueno, Albina, eta drag arte barruan hor, esparru asko daudez, bestea, dantzatzea, umorea, eta zure kasuan ikusi dugu zenbat abesti batzuk dituzela hortik Ainakairekin, Jogurina Borobarekin, eta Mirame deitzen den abestiren bat daukazula hortik. Asko gustatzen zaizu. A ber, gustatzen zait, egia da, abesti hori egin nuela ja duela 3 urte, baina, bueno, nire hasiera hori izan zen, eta hor dago. Ze ondo zuk esatez, sorpresa bat dugu hemen, Mirame abestia zuzenean! Que no damos. Mirame baino entzun arribitxi dela temazo hobeago bat, edo bestela, datorren 17an aterako dut abesti berri bat, ditzen dela R, eta bideoklip superpolit bat egin diot ere YouTubeen egongo Osea, primizia eman diguzu guri? Bai. Primizia, bideoklip berria. Eta aurratuko izuet ere,
urriaren 29an diska aterako udala, eta izango dela marabila bat. Nire izena. Zelan deitzen da? Izar. Izar. Bale, bueno, orain segituan primizia hau eta gero kalera goaz berriz zentzutera, ia, ber, zer galdetzen dizuten. Ai, ama, a ver. Bale, pelikula bateko protagonistaz bali mazunean, ze pelikulatako izango zunean? High School Musical, eta nahi izango nahi Sharpay. Sharpay. Osea, eske Sharpay da dena. Zuari, itzin horri zen. Zara neko Troy Bolton. Nahiko Troy Bolton, eta beti izango kriston Izan krasha. gara, Troy eta Gabriela. Bueno, Albina, eta holtza gainean beti ikusten zaitugu aldunduta, baina konta iguzu. Pertsona oro bezala zerk mantentzen zaitu apal. Behin gertatu den pertsona batek gelditu ninduela kalean, en plan, eta zuzara, eta no seke, telebizan ateratzen da, ni bai, no seke, zer, ez egin betero uste den programa. Eta ni, Eskerrik asko. Eta ni, Juan hemendik. gainera ni en plan, pues rollo, ai, Jo, niri pasatu zitzaidan Bilbon hor ni shopping egiten, tal, kaskoekin, eta etorri zen pertsona bat, ai, barkatu, Ane Perez zazta ni, Bai, ni naiz, Ane. Kartera jauzi zetzu ontze, eta hemen ikusi dut deneian Ane Perez zurea da, ez da, eta ni. Bueno, Albin, eta badakigu bideojoko zalea zarela ere. Imaginatzen duzu eskin bat edukitzea bideojoko baten? Pues bai, dena super arroxa eta horia. Bueno, bideojokuen gaiarekin gaudela eta kalera joan gara iritzi bat eskatzera. Ai, iritzea, a ver. Bani beti Mario. Nik aukeratzen dut Luigi. Yoshi. Mario. Ni Josi Rosao. Pitz, ni beti aukeratzen dut Josi. Ai, nik beti aukeratzen nuen toak, bai. Nik beti Yoshi edo Shy Guy aukeratzen nuen. Beti. Ni beti Yoshi edo Peach. Bueno, eta joku batetik kalaskako jolasera egingo dugu salto, eta Albina, barkamen eskatuko dizugu, hasi baino lehen. Gu txintxoa gara, baina oso txintxoak ere ez. Ai, presa daukat, presa daukat. Presa daukat. Ez arduratu hau minututxoa besterik ez da izango kalera. Azkar izango da. Orduan, hemen aurrean ditugu 3 Magdalena, bion, bat... Aztu, no seke. Bai, ni... Venga. Ez nuen nahi nik hau. Bat. Ez, aldugu... Bueno, vale, venga, ba. Venga, ba. Itxin. Eta bar? Du! Orain, disimulatzeko, epaitu baino lehen, Taylor Swift artista, ze zaporetakoa ikusten dozu, hau? Magdalena honen zaporekoa. Zean, Ondo? Albina, ondo? Albina? De primeran. Engo dugu boskak eta bat bita hiru eta seinalatuko dugu uste dugun pertsona. Vale, Venga, bat bita hiru. Nire hona gonda. nire are ona. Ane. Zure aizan Obviamente zure izan da, txarra. Hortzetako pasta zaporea, osea... Eske, ikusi zaitut negarrezta esan dut, Ane. Ose, eske... Ikusi! Bat, bi eta hiru. Bigarren pertsona ja. Kiriki fresko, ze zapore deko? Porrusalda, delako zerbait. Bai, porrusa da. Bat, bi eta hiru. Nirea zan, nata uste dut. Nira zan jogurra. Pues nire ez dakitzen ez zen, super txarra. Txarra. Ego zerbait gaztia, ez dakitzen zen. Zer zen? Ez dakit. Gainera, de hecho, begira zut momentu baten, en plan, zer da, hau? Pentsatu gabe, venga. Aia. Nire jarri da txarra ja. Bat. Iban Garcia. Oso healthy da, no? Zerbait, eszenario bat, delako zerbait. Hola, ma. Bueno, hau izan da guztia, Albina, mila esker etortzeagatik. Bueno, zakin mila esker, pero denuntzia bat bidali diot, bueno. Vitalion, mila esker. Bueno, eta jogoratu zaretan jarraitzea, bai, Albina musika berriarekin dator. Gogoratu, beraz, 17an, adi. lehenengo singela. Hogeita beratzean diska. Hori da. Bai, gogoratu Makusi plataforman gaudela ostiralero, EITB, Instagramen ere bai. Instagramen, TikToken. Jarri guztu, Albina ere bai. Dena, Vale, datorren aste arte. Ale, gente. Agur maiteak. Usain txarra gainera itxi.